primeran fe bat. 151, opariak. Niri Karmele Jaio idazlearen iritzi artikulu bat egokitu zait. Opariak izenburua jarri dio eta Rafa Nadal tenis jokalariak egindako adierazpen batzuetatik abiatuta gizonezkoen privilegioak dakartza izpidera eta baita privilegio horiek ez ikustea ere. Nere ustez, errotik heldu behartzaio gaiari, gehienok kezkaz bizi dugu eta esan nahi dut, gizartearen zati batean alarma guztiak pizten dituela gai honek. Izan ere, Nadalek dio, emakumeek eta gizonek ekonomikoki eragiten dutena ez dela berdina, eta bakoitzak sortzen duenaren araberako ordaina jaso behar duela. Eta Karmele Jaiok dio, tenis jokalariak ez duela sekula pentsatu, gizon jaiotzeagatik ze privilegio izan dituen. Beste modu batean esan da, ez duela ikusi, kirolari profesionalizateko askoz ere bide xamurragoa izan duela emakumezko batek baino, nik uste dut ez dagoela. Karmele Jaioren iritziarekin bat etortzea beste aukerarik. Esan nahi dut, geure burua behartuta ikusi beharko genukeela, halako ideiak geure egitera eta partekatzera. Zergatik, hasteko desorekan bizi garelako eta gure mundua eta gure jendartea botere harremanek sostengatzen dituztelako, ezta? Testu honek agerian jartzen du askotan normaltzat jotzen den zerbait, ezta? Esan nahi dudana da, gizartearen erdia bere abantailez jabetzen dela eta ez duela ezer egiten. Hierarkia sozial horretan gorago egonda, noski, oso eroso dagoelako. Bizitza osoan esan badizute normala dela nagusitasuna sentitzea jaiozaren bezala jaiotzeagatik, nola eginuko privilegio horri, ezta? Batetik gogoa izan behar da, empatiarik eta horretan sartzeko. Eta bestetik lanketa handia egin behar da. Eta batzuek egiten dute, baina oraindik ez dira gehiengoa, tamalez. Horregatik, Karmele Jaiok bai ala bai babesteko moduko mezua helarazten du. Kirol munduko erreferente bat bere abantailez jabetu ez eta gainera berdintasuna lortzeko ekintzak kritikatzera ausartzen da. Eta horren aurrean oso jende gutxik ateratzen du bandera gorria. Imaginatu, egoera bera, baina alderantziz, alegia. Pentsatu adibidez, Serena Williams jendaurrera ateratzen dela eta inolako erreparorik gabe defendatzen duela emakumezko kirolariek ordainsari handiagoak jaso beharko lituzketela, beren kirol ibilbidean hilekoari neurria hartu behar izaten diotelako. Jakin nahi nuke zer esango lukeen jendeak. Tamalez, ez da horrelako zerbait entzuten dugun lehen aldia, lehendik ere ezagunak ditugu diskurso hori defendatzen duten pertsonaiak. Nik argi daukat, gizalegezko jarrera izatetik oso urrun daudela iritzi horiek, eta sistema patriarkalaren lapikoan gozo bizi diren batzuen ahotsak direla. Zeren egoera irauli eta kontrakoa gertatuko balitz, ze irudiko litzaiguke? Ze esango luke jendeak kirolari batek erditu berritan aurra norbaitekin utziko balu eta adibidez Olinpiar Jokoetara joango balitz domina baten bila. Gizarteak emakume hori epaitu eta zigortu egingo luke bere haurtxoa ez zaintzeagatik. Eta bitartean Nadalek lasai asko esan dezake aita izateak ez diola inola ere bere ibilbidea moldatu. Honen guztiaren aurrean, hasi beharko dugu, beste ezer baino lehen, parekidetasuna behar den bezala exigitzen, nor bere lan esparruan eta bizitzan. Ze testua kirolari baten iritzira mugatu da, baina jarrera hori unibertsala da, eta, androzentrismoa desagerrarazteko bizitzako arlo guztietan gainditu behar da kristalezko sabaia. Argi dago, feminismoa lantzea, zabaltzea dela horrelako gertaerak, desagertarazteko giltza. Lehen pausuak izan behar luke emakumeon ahalduntzea lantzeko egitasmoak edonon eta edonoiz eskaintzea, erakunden eskutik, ezta? Benetako konpromisoz.
Gune horietan aizpatasuna praktikatuko genuke eta indarra hartu halakoi erantzun bateratuak eta mamituak emateko. Ez dago formula magikorik, baina hezkuntza sistemak nahitaezko formakuntza feminista ezartzea izan liteke bide bat.